Kaixo, auzokideak. Zure zamak erotzen daude, jaki behar bada, ala ere auzurekin pasatu nahi duta ba. Endaran auzue, Amara Berriko paduraren zaintzailea. Zainaria, mierda, Kaixo, auzokideak, ni Endaran auzue, Amara Berriko paduraren zaindaria. Bueno, bale, padura, ja padura asko ez da gelditzen. Baina hortarako nago ni, gure izaera eta gure historia gogoratzeko. Laister, sugargaua dator, eta horren adira kontutxo batzuk esan behar dizkizue. Mari, Mari, bai bai Mari, gauzatxoa datoz, Mari Prez, gauzatxoa datoz. Orain dela urte asko, gure auzoa ez zen horrelakoa. Esan dut, bada, hau padura bat zela. Baina, mamuek, gizauztekenek eta hormigoiak gure auzoa aldatu egin dute. Lehenengo, basura bota zeguten, eta gero dena etxe bizitzaz eta toki grisetaz bete egin zuten. Guk bagenezkan gure ohitura, gure jakinduria, baino horrela tratatzen badugu natura haserretu eta gure sormena ba lausotu egiten da. Hala ere ez pentsa, oraindik bagaude batzu gogoratzen giranak, eta bagaude batzu bizimodu tradizionala mantentzen dugula. Ezagutzen alduzue sorginen lore sortaren ohitura? Urtero, ekainako 23an, lore sorta bat prestatu eta urte guztian zehar etxean gorde. Lore sorta horrek magia erakarriko du, gure sorginen magia. Eta horrela, zuen etxekoak babestuak egongo dira eta espiritu txar guztiak zuen etxetik urrun. Urren urteko ekainako 23ko sugar gauean eta sorgin gauean, lore sorta hori erre. Eta berri bat zuen etxean gorde. Horrela, etxeko eta maite dituzen pertsona guztiak babestuta egongo dira naturak ematen digun magia esker. Ez ez asmatu zein izango den urrengo urteko ohitura berria. Bai, bai, urrengo urtean egongo da sugar gauean fogata erraldoi bat. Orduan, aurten gogoratu, ekainako 23an, egin ezazue lore sorta bat eta zuen etxean gorde urte osoan. Urrengo urtean, elkarrekin erreko dugu Amara Berrin egingo dugun sugar gaueko zutean. Amara Berriko sorginen oinordeak! Ikili-nikili-kli! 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 Ikili-nikili-kli!